Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ostirala iritsi da. Badakit batzuk oraindik oporretan zaudetela, baina hedabideetan behintzat, zenolako astea izan dugun. Gai ugariren jarraipena egin behar izan dugu. Horietako bat nola ez Gernika artelanarena. Izan ere Espainiako gobernuak ezezkoa eman dio berriro Pablo Picassoren Gernika margolana Euskal Herrira ekartzeko eskaerari. Ez omen dago mugitzeko moduan. Gero landuko dugu ziurazki gaia sakonago, baina begira, ze efemeride polita. 1987ko apirilaren 10ean, Picassoren Gernika artelana Gernikara eramateko eskatuz kateatu egin ziren Madrilen zenbait gernikar. Cason del Buen Retiro eraikinaren aurrean egin zuten. Orduan, han baitzegoen artelana. Aurelio Legarreta, Catalina Arrieta, Maria Luz Fierro, Agirre Amari Urte, Francisco Aranuzea, Escato Herrera, Guernica, Ekin Aldama, una identificación. Artemis bigarrena misioarekin ere zerura begira egon gara. Reid Wiseman, Victor Glover, Christina Koch eta Jeremy Hansen misioaren 6. egunean iritsi ziren ilargiaren alde ezkutura. Eta horrela, Apollo 13. misioaz geroztik, lurretik urrunen egon diren gizakeak bihurtu ziren. Ilargiaren eta lurraren irudi berriak eskaini dizkigute eta ingurunea dokumentatziaz gain, etorkizuneko misioetarako oinarri izango diren behaketa zientifiko garrantzitsuak ere egin dituzte. Eguzki eklipse berezi bat ere ikusi zuten. Hala ere, Artemis bigarrenak oraindik aurrean duen erronka tekniko handiena lurraren atmosferan berriz sartzea izango da. Eta ondoren, San Diego partean itsasoan urartzea. Gaur gauean gertatuko da hori. Ikusmin handia sortuko du ziur, izan ere, NASAko zientzialariak esan duten bezala, ezin da esan misioa arrakastatxoa dela astronautak etxera iristen diren arte. Non galtzen da zure mapa galaktikoan dena prestao agurra zalantza eta egia nabeak piztu dira. Begira, honek ere badu lotura efemerideekin. Gaurko egunez, 1918an jaio zen Alba Dora Nina Schreiber, Argentinako lehenengotariko astronomoa. 1935an La Platako Unibertsitate Nazionaleko Behatoki Astronomikoan sortu zen astronomia zientzien goi eskolako lehen taldean izena eman zuten 25 pertsonetako bat izan zen. 1942ko apirilean aurkeztu zuen tesia, Observaciones fotográficas de Ceres. Ceresen argazki behaketak izenekoa. Lan horretan, Ceres planetan nanoaren posizioak ezarri zituen 15 argazki plaketan. Graduatu ostean, Zach Muller-Brasher kamerarekin Magaia esen odeien argazkiak ateratzen aritu zen. Nova eta izar aldakorra bilatzeko. Lan honekin 1943an zehar 149 aldagai aurkitu ziren Magaia esen odei txikian. Lan ugari egin zituen teleskopio astrografikoarekin eta irakasle gisa ere aritu zen. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai, hautsartatikan uste gabean noiz baigina den guernai.
Uda gerturatzen ari denez, hiriburuetako festetako egitarauak ezagutzen bagoaz pixkanaka. Hori ere izan da aste hontako albiste bat, Gastizko Andramari Zuriaren jaien harira, Alde Zaharreko Aiotz plazan egiten diren kontzertuak iragarri zituzten atzo Gastizko udalak. La Txama, Olaiaintzi Arte, Pielete eta Sua izango dira protagonistak. Musikariak ere aipatu behar ditugu. Gaur Kepa Junkeraren urtebetetze eguna da. Konpositore, ekoizle eta musikaria Bilbon jaio zen 1975ko apirilaren 10ean, eta urtzaro eta gaztaroa Errekalde auzoan eman zituen. Antza denez, musikarekin izan zituen lehen harremanak aitonarengatik etorri zitzaizkion. Izan ere aitonak orduko erromerietan panderoarekin laguntzen zion alabari, Keparen amari, dantzatzen hasi zenean. Ordutik aurrera, Kepa Junkera batez ere modu autodidaktana ez izen, eta musikaren munduan zehar bidaia luze bat hasi zuen. Euskal musikaririk internazionaletako bat izatera eraman zuen estilo propio bat sortuz, 1987an bere lehenengo diskoa argitaratu zuen, Infernuko auspoa. Ederra baina biztea, haize pekatu tristea, pekaturik tristeena, sasoia joaten uztea. Ederra baina biztea, haize pekatu tristea, pekaturik tristeena. Urren urteetan hainbat disko argitaratu zituen, baina arrakasta komertziala eta nazioarteko aitortza ekarri zizkion lana 1988an iritsi zen Bilbao 0000, gaueko 12 alegia. Munduko soinuak ekarri zituen Madagaskartik Quebecera, Europa erdialdetik Afrikara, Galiziatik Irlandara, Portugaldik igarota. 2024an Atletik Bihotzez disko egin zuen futbol taldearen omenez. Euskal Herriko zein kanpoko hainbat abeslari eta musikari gonbidatu zituen, Francis Diez, Alex Ardu, Aitor Gorosabel, Faltrikeira, Tejedor, ondoren iritsi ziren Iri, Etxea, Herria, Ultramarinos eta Koloniales eta Galiza diskoak. 2012an Ipar Haizea diskoa argitaratu zuen Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin. 2014an Trikitixaren historia txiki bat diskoa plazaratu zuen eta 2016an Maletak. Biak Sorginak talde gaztearen eta hainbat kolaboratzaileren laguntzarekin. 2018ko abenduan kontzertu baterako Bruselan zela iktus bateke jo zuen eta ospitaleratua izan zen. Hainbat urtez eszenatokietatik kanpo egonda. Si escucho la triquitilla, casi nada puedo hacer. Al sentir ese sonido, me dan ganas de comer. Tema de gastronomía, y fíjate si es así. Baina beste musikari bat aipatu behar dugu, zorionak Iñaki Salvadorri, bera ere urtebetetzea ospatzen ariko da, eta tira, Gipuzkoar musikagile, pianista, soinu jole, moldaketa gile, eta ziurrenik izenik ospetsuenetarikoa Euskal Herriko jazean bertan. 2020an Donostiako jazaldi saria eman zioten. Bere lehen agerpena jaialdi hartan 82an izan zen, Euskal Talden lehiaketan bakarlari onenaren saria eskuratu zuenean. Eta 89an Jazz Entre Amigos Televisión Espainolako programaren saria lortu zuen, Exaoeko Txano Dominguez eta Pir Waiborirekin Belodromoan emandako kontzertu batengatik. Bertan, Dizzy Gillespie trompetistaren aurretik jo zuen Big Bandarekin aritu zen. 20 urtetik gora eman zituen Mikel Aboarekin. Irakasle lanetan aritzen da, telesail eta pelikuletarako soinu bandak egin ditu, antzerkirako musika ere egin du, txalotzeko moduko musikaria da zalantzari gabe. Eta guk, bai, zorionak Iñaki, eta guk nahi dugu Oiana entrevistatu gure saioan, eta nik badakit Iñaki ederki moldatzen dela euskeraz, eta gainera gure labankadaren bigarren denboraldian ere protagonistako bat izan zen. Txararpe, hori gostin egin dizu? Ez gostin ez, erantzun dit, eta beti, hasieran euskerarekin zalantzak zituen, orain ja konfiantza gehiago dura esan. Eta animatuko dela, baina ez dugu topatu datarik oraindik. Tipo handia, holtza barruan, eta holtzatik kanpo. Zorionak Iñaki Salvador! Musikaz blai eginda gaudela, gaurko saioari hasiera duina emateko moduan gaude.
Antzerki munduan murgilduko gara, Oiana Izarra hemen dagoela aprobetxatuta. Gaur Pabilo Iseiko Maite Gonzalezekin hitz egingo dugu eta baita Garazi Urkola aktorearekin ere. Aiora Mujika ere badator duela ostiral batzuk atera zen BTS-en disko berria, hainbeste jakin min sortu duen lana, eta Aiorak jakin beharreko guztia esango digu. Eta Gernika artelanaz ere hitz egingo dugu. Eta atzo Alex Aranburu gara izan zen itzulian, horren inguruan erariko gara eta saiatuko gara, Ezkio itsasoarrarekin ere tartetxo bate egiten. Entzuleok, apirilak 10 ditu gaur, eta Goiuriren arabera asteartea da, baina esango nuke Goiuri pixketxo bat hola gurtauta gabiltzala. Baliteke. Ostirala izango da. Ostirala. Bai, ezta? Bai. Goiuri izen frogatu nahian adinen duen. Bai, zer gertatu den, ona iritsi horretik pertsona bate galdetu didala. Julen gaur irratira tortzekoa da, eta esan diot, bai, eta orduan pentsatu dut. Asteartea, Julen. Gaur etorriko da, itzulia kontatzera, arratsaldeko 4etatik 6etara, hemen txena izirratien baino orain kafearen txanda da. Bigarren kafea hartzeko unea, entzuleok. Apirilak 10 ditu gaur, eta ostirala da, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleoko Jana Maritorena egen be, egunon. Egunon. Zaban, aspaldiko, baina aste bat bakarri pasada. Hoxe? Bueno, bi. Karo, joan den astean ez ginen izan. Aste santuak ziren. Bai. Goiuri zeizaran, egunon. Egunon, barkatu zuen une hau, une politjaunik, dut izorratu nahi baduzue, Karrekin. Jeloskor jarrera, Goiuri. Hala! Eta bat, nire iztizkia zuen horrelakoak esaten eta. Badugu kolaboratzaile bat ere jeloskor da bilela, nunbait behin ikusi zuelako besarka batzuk ematen genizkiola gonbidatu bati, eta berari esan behin dizkiogo ematen, beti besarka den alde. Eta jeloskor jarri zen? Bai! Izketan ari zaizuena Uñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1160 garrena du. Zenbaki polita da, bat 6-0, gustoko dut. Apirilak 10, goizak 10 eta 17 minutu. Ia 18 bidean dagoneko, eta gu 3 hemen urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Tira, hementxe gabiltza Fasioren martxea entzuten, Kepa Junkeraren eta Zentralo Folkeren arteko lana Galiza lanetik, aukeratuko duen
aukeratu dugun kantua, eta bagoaz maite duten tartean murgiltzera, oiana Maritorenagen beren aurpegia ikusitanik esango nuke, Oianak maite duta ez duela erabat esku artean, oiana denbora pixka bat irabazten lagunduko dizut. Segure txatean ere badozka guain bat mezu. Egunon gaztiak, dio indiokerrak, egunon kuadri, haupa oiana, ongi etorri. Bueno, ahí está inbeste pasa, baina asko bota zaitugu faltan, pentsa, Zer moduz doaz zure aktore lanak? Ba, olatu aparrean, puri-purian. Zer esango dizuegu? Landi xentari zer egiten, oiena? Bai, esan martxoa, hilabete oparo. Zalantza obra bakarrarekin ari zara edo birekin? Birekin, ez da? Bat da escape room? Eta beste amak. Amak oraindik martxan da, Bai, gutxi zaizkigu, nik uste du ja azken aletxoak direla, baina oraindik bat emat badaukagu. Guk amak ikusi genuen, baina... Bai, 2025 urtarrian estrenatu genuen, orduan. Hori da, inguru horretan ikusi genuen? Ez pixka beranduago. Beranduago, esango nuke... Zu dagoeneko orduan zinen? Bai, urtarrian era ordu nintzen. Bai. Bueno, baina ja orduan nabarmen zinen. Iguala, pirina maiatza izango zen, ez? Martxoa. Bai, igual, ez dut gogoan. Nire maite duta da diot hemendik ze ona Alex Aranbururen garaipena, gora Euskal Herriko txirrindulariak eta gora ezkio. Hoixe baietz, gora ezkio. Ta gora Inigo eta Julen diot hemendik, oire bai. Ze ona Gasteizko jaiak badatoz, ta ez dut maite Olaintzi arteri egin diotena, lotxagarria benetan, gure babes handia emakume musikariei. Bai, el korreori boikot dio Gorkak. Hartuko dugu maite dutetan orain tartetxo bat honentzako. Akaso Olat Salvadorren bideoare baliatuko dugu, nolabait uste dudalako ondo ordezkatzen duela denon sentsazioa. Eta Olatz Queen bat denez guretzat, uste dute bozera maielan ere emango diogula. Edita Brokosek egunon berriro hemen nago, bueno, sondo, Edita, egunero nahi zaitugu, Goiuri, ez da ikusten, bai, listo, barkei guzue, menkable bat ola dantzan da bileta. Justu dantza, hori da, justu dantzarako konektatu dugu irudia. 43,0 nota, osondo. Eta akordoi txikia hormai gainean, ze ederra aurrekoan begiratu nun frenten, bai? Hau, Tolosako lagun bateko paritu zidan, hemendik pasatzen da. Bea, hau ekarri zut. Eta egia esan oso polita da. Bai, da txillartegiren akordoiaren bersio txikia, Goiuri. Oso polita da, bai. Hortxe, akordoia bere tokian utzita. Oiana, denbora mandizut maite dutetan murgiltzeko? Neukan, egia da bidean nentorrela ez nuela topatzen, baina gero askotan gertatzen zait sarrera egiten dugunean, eta beti etortze zaizkidala hola sentimendu ezberdinak. Eta bat neukan buruan, baina uste dut sarrera honekin egokiagoa dela bestea. Eta maite dut, orain txaipatu dute akordeoia, zuk zesaten duzu, akordeoia eskusoinua nola esango zenuke, Inigo? Nik soinua? Soinua. Edo akordeoia. Eskusoinua ez dut hainbestera biltzen. Kuriosidadea, eluiarren behiratu dut badazpada, ze batzutan zalantza izaten dutea zuzentzat ere hartzen ote diren dena. Puntua da, Euskal Herrian trikitixak izan duen indarrarekin eta akordoiak berak soinu handiak eta soinu txikiak ezberdin izan ditugu, izan duten indarrarekin desberdintzeko modu oso azkar bat dela akordoia eta trikitixa. Berez soinu handia eta txikia. Trikitixa akordoi bat da. Bai. Bandonoia akordoi bat den bezala hor, nolabait modelo ezberdinak sortzen joan dira, leku, sortzaile eta beharren arabera. Eta orduan denak dira akordeoiak. Baina bai, nik soinu jole sentitzen naiz. Bai. Kristoren soinu jole izan gabe ere, soinu jole sentitzen naiz, urte asko dara matzat soinua gotzen. Eta akordeoia eta soinua bi horiek erabiltzen. Nik esku soinua erabiltzen nuen beti, Len. Bai, entzun dut, eta igual inoiz erabiliko nuen, baina normalean nik, soinua emango hit, nea akordoia hartzak, igual akordoia gehiago, baina soinuare, bai. Bueno, nik pianoa eta eskusoinua edo akordeia jotzen ditut. Egia da nire lehen instrumentua eskusoinua izan zela, oso txikitan hasi nintzelako, tekladunarekin eta ondoren botoirekora pasa nintzen, eta duela gutxi pianoa etxean izan dut urtetan, egia da oso gutxi jotzen dudala, baina hor dago presente, baina egia da eskusoinua beti egon dela ez, gordea, trastero batean, trastelekoan beti nagi gehiago ematen zidan, edo uste nuen aztuagoan eukala. Eta duela gutxi berriz ere etxera eraman dut, txikiari jotzeko, ze iruditzen zait musika hori asko gustatzen zaiola, eta berriz ere eskusoinua hartu, eta gustora sentitu naiz berarekin, egia da, behatzak ez daudela lehen zeuden bezala, partitura asko ere, kosta ditetza ezkitu batzuk, baina berriz ere konektatzea instrumentuarekin politia iruditu zait, eta gainera aipatu ditugu Kepa Junkera, beste trikitixarekin eta jotzen zunez, eta Iñaki Salvadorrekin nik bere garaian dantza ikuskizun baten eskusoinua jo nuen, eta ezakit iruditu zait oso lotura politia, dantza ikuskizun batean ere, hori eskusoinua jotzen sartzea, gaur beraien urtebetetza izatea, eta
ba nire maite duta eskusoinuari edo, bueno, Nik bertan hau jotakoari. inoiz kontatuko zenidan, baina... Ja, behin esan Benekien? izunean etzen ekiela esan zenidan, ba. Eta galdetu nizun orduan ere, baina botoiko akordea edo pianoko akordea jotzen Hasi duzu? nintzen pianokoarekin, baina gero goatzen argazkiak ditut, ni baino handia goatzenean akordeo hori. Eta gero pasa nintzen botoikora, bai. Eta gogoratzen dudan pieza izugarri gustatzen dana Astor Piazzolaren Libertango. Libertango jotzen zenuen, Bai. Garai batean nik pianoa baino beto jotzen nuen. Ja, nire akordei maixua agertu da hortxe. Begira, ahi ba. Ze momentu polita. Begira. Bai. Hementxe ari ginen akordiaren inguruan hizketan eta agertu da isitxo larrañaga gure atarira. Zuk Seinalea zen. Donostian bikondoarekin ikasi zenuen? Ez, nik Zurriola musika eskolan egiten nuen, baina momentu Ados. batean egon nintzen, kontserbatorian sartzeko probak egiteko, baina orduntxe telebista sartu zen ere bizitzan, eta uste dut planak aldatu egin ziren. Libertango aipatu duzula, Iñaki Diegezek badu trio formatuan Libertangoren bertsio hau. Ez dugu inoiz tango bat dantzatu aiana. Eta beti esan dugu dantzatuko genuela, Hori entzuleak ere ez daki, baina egunen batean egingo dugu. Goiuri maitia, zer dezu? Ez, nahi baduzen joango nahi etxera. Eta zuek antolatu, Nahi duzuena. nahi duzuena zuen artean tangoa dantzatu. Bazkaltzeko ere, erreserba egingo zenuten 2 pertsonentzako, ez da? Jakina. Vale. Loreak hortxe daude zai. Bai. Vale. Zuretzat, oiek. Bai, bueno. Ez, tira. Bakitza. Ze animalia Iñaki Diegez, ai ama. Esango nuke hemen, Igor Teietxea baterian eta Ritxi Salaberria bajuan, hause dela hirukoa osatzen duena. Baju eta kontrabajuan, ez da egiten hemen. Hau kontrabajua da, bai, Ritxi Salaberria izango da. Nik nire maite duta lotuko dut Oianarenarekin, eta nire maite duta da, behin nire akordeoi kide, nire orkestako lagun batzuk, Gabonetan egin ohi dugun jaialdi batean, jo nahi zutela Libertango bera, oraintxe konektatzen ari nintzen honekin, eta Libertango hori jo, eta esan zidaten, egin nola zen, aurrek urtean eskatu zidaten, ez dakit, bateria ez, dakit, teklatua, o zerbait jotzea, beraiekin. Ondo. Akordeoiekin elkartuko gara, baina nik beste zerbait joderra dokat. Haure, pasatzen, orkestako baten ezkontzan Coldplayen Viva la Vida jo nahi zutela, eta nik bateria joko nuen, nik oso ondo, bai? Jotzen ditute 6-8 instrumentu, justu igual bateria gutxien jotzen dudana, baina, eta gogoan dut, servieta batean, Marianito hartzen, nola apuntatu nituen erritmo guztiak, lau kompas, 8, Charles, hemen tinpinpin, nola idatzita pixkat gaizki, baina, eta bai. Kontua da, esan niela, gure lagun Xabier Otamendi, forastero, tango dantzari ikaragarri trebea da, Carmen Garmendiarekin urtetan dantzatu duena, ama eta alabarekin, uste bi belaunaldien artean ere hor egotea gokitu zitzaiolako, eta, bain bat lehiaketetan, nazio artean, eta ibili ziren, da, esango diot, 2 hilabete falta dira, eta erakutsiko didan tangoa dantzatzen. Eta Tolosako Leidorren, 600 lagunen aurrean, forasterok eta biok, Xabik eta biok, dantzatu genuen, Libertango, La Rosa hortzan artean hartuta. Ai ama, hori neki, Eta antxiritzean, zum! La Rosa kendu genuen eta dantzatu genuen Libertango. Hala, eta nola ez dugu inoiz egin? Ez dakit. Bueno, zita, jarri barrago zergoa. Goiuri zeizar, handia. Zeira zure maite duda. Kaixo, hemen nago, Maitia! Ez, hemen nola zuen artean badagoen, ez dakize nolako kimika sortu den. Hombre, barakatu. Oiana eta bioko dela urte asko ezagutzen dugu, dantzan eta musikan ezagutu genuen elkar, eta beti moldatu gara oso ondo, eta beti zen dugu oso kimika polita. Baina hori ez da berria.
Bale, abez. Txantxa da dena, badakizu. Zer nahi duzu? Ez, nik Gorkaren maite dutari helduko diot, eta hitz egin nahi dut, gai honen inguruan. Zergatik aipatu du Gorkak Olaia, zergatik aipatu du boikota El Correo hori. Bueno, kontua da, badagoela, El Correo edabiden lan egiten duen gizon bat, egiten dituena, musika eta kontzertui buruzko kritikak, ezta? Eta urteak diraia da, oso agerikoa dela, berak idazten duenean, bereziki euskal emakumezko abeslarietaz hitz egiten duenean, edo idazten duenean. Bueno, baduela berak nolabaiteko, ez dakit zein den hitza, baino argi uzten du beti, zaizkiola gustatzen. Eta, ikusi dut, gaur goizean esnatu nahi zenean, Olatz Salvadorrek egin dituela, bideo bat igo duela sareetara, esanez, nahikoa dela. Urteak direla ja, gizon honen kritikak aguantatzen, eta zerbait esan behartzuela oraingoan ez, ze azkeneko pertsona hor bere idatzien protagonista Olaia Intziarte izan da, eta kexatu da Olatz. Ezagutzen hauenak badaki ez naizela ni olako bideoak egitearen aintzalea, baina, irakurrieten artikulu baten arira, erantzuteko beharra sentitu dut, ze egia esan janazkatuta nago, molako gauzak irakurri behar izateaz. Kasu honetan artikulu ontazari naiz. Jakingo dezue, Olaia Intziarte langida en la alondiga. Bat dela, lagunare bai, eta iruditzen zait, olako komentarioak jasotzeak, bai, itxura fisikoaren ingurukoak, bai, denbora guztian ahultasun bat, eta agentzia edo guteriak. En el tablado donde se reveló tan grácil como frágil. Misogino hori daukaten artikulu hauek, la figura endeble de Izaro. Irakurle gehien ditun egunkarian, irakurtzeak behin eta berriz, eta gure lanari zuzenki eragiten dioten gauzak direla gainera. Iruditzen zait, batzutan paso egitea izan daitekela sanoena, baina bestetan ez gerala isildu behar, eta seinalatu behar ditugula. Olako gauzak ze benetan, badakate oso usain txarra, eta oso zehatza, eta nire aldetik hemen adierazi nahi nioke nire babes guztia Olaiari, bere komentario hauek. Alguien dijo al salir que aún no la ve en festivales, pero como canta en euskera y es una chica, está de salida colocada en todas las carteleras de contratación. Eta hemen laburtuko ditugu, Olatzek berak publikatu dituen, esan nuke Olatzek ez Idoia Surmendi izan dela, Olatzekin elkarbanatu dituena, hainbat eta hainbat titular. Olaia Intziarte langida en la alondiga, la figura endeble de Izaro, nervios y gambas con Belako. Hemen gainera esaten du, bere bajistak Lorek batxillergoa egiten duela eta 17 urte dituela, urte batzuk igaro dira ontatik noski. Puntualísima a las 8, teloneó un dúo escaso y reiterativo la donostiarra de 29 primaveras, Olatz Salvador, cantautora esquérica bastante nerviosa, insistente en la fórmula vulnerable, ululada y gritada, y que permaneció demasiado tiempo en escena. 66 minutos para 13 canciones, entre ellas sendas versiones de Kerovia y Pixies. Su intervención tan exageradamente larga me chafó poder llegar a tiempo al Café Antzokia a Dream Syndicate en un WoW Special Night. Eta horrela jarrai genezake. Un público joven, con clara mayoría femenina en las primeras filas, habría 33 chicas, jovencísimas casi todas, y de varones solo estaba el que suscribe. Si contamos las 50 primeras personas, habría 3 tíos. Idoia, que va suavizando su imagen, ya no se rapa el pelo y solo le queda quitarse el piercing de las fosas nasales. A crítica, berez, kontzertu bati buruzko kritika, Eta, izugarria. Bai. Olatzek aipatu du ez, baina ja urteak dira eta Idoiak bildu dituen kritika hauetako batzuk, soilik dira horrela ez, adibide txiki batzuk, baina beti dira horrelakoak eta egia esan, orain arte ez dute ezer esan musikari hauek eta nire maite dut Olatzentzat, ausartzeagatik esatera, aipatu ez dituzten gauza bat egin zitzaidan niri oso esanguratsua duela,
urte asko, 6 urte edo izango dira, gizon honen kritika batean irakurri nuelako, Izaroren kontzertu bateko kritika zen, da badakizue idazten denean, eta zerbait gaizki esan da dagoenean, zuk jasotzen duzunean eta jaso nahi duzu, protagonistak esan duen bezala, eta gaizki jaso duela, parentesi artean sik jartzen dezu, ez? Latineko sik, eta horrek esan nahi du, hitz edo esaldi bat gaizki dagoela. Bueno, Izarok bere kontzertu bat amaitzeko 2020an esan zuen, estamos muy emocionadas. Eta Oskar Kubillok jasotzerakoan, Izarok esandakoa jaso zuen, estamos muy emocionadas, eta parentesi artean sik jarri zuen, zuzentzeko Izarok superemocionadas erabili izana, eta ez superemozionados. Eta hori da Oskarri gustatuko litzaiokeena, superemozionados esatea, ze berari egiten dio arramazka superemozionadas erabiltzeak, naiz eta Izaro den proiektu horretako protagonista, eta emakume gehiago daude ere badauden taldean, eta bere erabakia den nahi duen femeninoan edo maskulinoan hitz egin, baina tontakeria bada, baina ez da tontakeria ze erakusten du berari zerk eragiten dion mina edo zer etzaion gustatzen, eta urteetan zer irakurri diot baita ere Idoiaren kontzertuetan, Idoiak hitzetan abesten balin badu, abestia abesten balin badu, gizon honek idatzi behar duela. Letra ez dela berea. Ez. Ados. Egontzela alegato feminista kontzertuan, eta behin eta berriz, eta uste dut ez duela esaten txalotzeko modura. Kejatu egiten da. Idoiaren kontzertuan gauza kuriosoa da, ze Idoiaren musikan olatzenean zer esanik ez, edo Izarorenean, edo Olaiarenean, alegato feministak zeharka eta konstante daude, iaia errepertorio guztian. Bai. Beraz, igual Kubilok bakarrik harrapatzen ditu norbaitek azaldu dizkionek. Bai. Badauka zerbait, gizon emakume dualidade horrekin mutilionek, gizon honek, badauka zerbait komplexuren bat nunbait, bai. Neomaken kontzertuaz, Gabonetako kontzertuaz hitz egin zuenean jaso zuen, azaltzen du, zer egiten du Neomakek, eta gero idazten du. Es la suya una apuesta como puede hacer Rodrigo Cuevas, digamos, para entendernos. Ze ulertzeko, eman behar dizuet gizon baten adibide bat, ez? Bestela, ez duzu ulertuko, Neomakek zere egiten duen. Esaten badizuet gizon batena, para que nos entendamos, ez? Gure artean, orduan bai, ulertuko duzu zertaz ari naizen, ez? Hori ezaguna da, gizonek egiten dutena. Eta erabat ados nago Olatzek esan duenarekin, eta ados nago baita, Gorkak txaten esan duenarekin. Batzuk esango dute, ez egin jaramon edo bosta xola, baina, mundilloan gaudenok badakigu, baita ere, programatzaile asko oinarritzen direla kritiketan programatzerako orduan, begiratzen dituztela, jendeak zer esaten duen, baina, hainbat kritika horrelakoak agian irakurtzen balin baduzu kritika hori, horrelako tirada duen egunkari batean, ze ez da hau pertsona batek bere Twitter kontuan edo bere Facebooken jarri duen iruzkin bat besterik gabe, eta ez, da, irakurle asko dituen egunkari batean idatzitako kritika bat, baian programatzaile batek esango luke, hemen pixka gaizki jarri dute, beste zerbait kontratatuko dute, eta beste zerbait bilatzerakoan, gizon honen kritiketan oinarritzen badira behintzat izango dira, beste zerbait hori izango da gizona eta izango da ez euskeraz. Eta horrek kalte asko egiten dio euskal eszenari eta musika honaz gozatu nahi dugun pertsonei kalte egiten dugu baita ere. Barrezin giraren basordeka jolastu nahi alduzu gordeka bideta zalakizu desegonkor mini ematen badizu Nabil bilatzen, behin postal koleksionistekin Bilbon jo eta Kubillo etorri zelako gure kontzertuaren kronika egitera, eta nirekin sartu zen
beti gustora hartu dudan kritika batean, ze uste dut berak, ez dakit min egin nahi horretan niri laudori egin zidala, baina gogoan dut gure taldean neska bat zegoela, eta neska horren inguruan zen la Benjamina del grupo, algo insegura en ez dakizer olako, eta beti da neska, ekuazioan neskaren adina, eta haren auskortasun edo ustezko, ez dakit, inseguritate hori irudikatu nahi, baina ez dut topatzen orain, eta gogoan dut netaz esan zuela harmonikarekin gaitasun gutxi xamar nuela eta gogoratzen nuela Bruce Springsteen. Bueno, txikoa, aklaratu zaitez, izu. Baina, bai, bazegoen gure neska bakarrari ere egindako komentarioren bat giro horretan. Rafael aldiz, da inconmensurable, euskaldunan. Eta irakurtzen duzu kritika, eta abestiak agertzen dira, eta agertzen da artistare eta publikoaren arteko konexio erabatekoa dela, eta zer kontatzen digun, ez agertzen, ez dakit, zeile fin eta iskaxa duen Rafaelek, ez, adinarekin hilea galtzen ari delako, adibidez. Baina, agian emakume euskaldun bat balitz agertuko litzak. Zatozutzi egunari gaua hor baintzen, ez dakizi urlen den edo orain. Bizitza horrela goizeko 10:40 minutu eta tira nahi genuen honentzat ere tarte hartu, baina gurean dugu Aiora Mujika, egunon eta ongitorri aspaldiko zu ere? Kaixo, egunon, aspaldiko bai. Ondaltzabiltza? Oso ondo. Maite duta pentsatu duzu? Nere gaurko zatia da nere maite duta. Oso sori. Oso sori. Orduan entzuleok Idoia eta Olatzi besarkada handi batekin, baimen askatu behar dugu urrengo kantuan murgiltzeko, baina kantuari gutxi geratzen zaio eta bukatzen utziko diogu. Keep calm and bigarren kafea. Swim, swim, waterfall in off your skin. Swim, swim, I could spend a lifetime watching you. Swim, swim, this is how it all begins. Swim, swim, I just wanna dive, Bad world, gone away, I still wake up in this mad world. Name a place that I can breathe on this map world. Looking like a goody in this bad world. Swim, BTS-en lanetik Aiora Mujikak, lan berritik Aiora Mujikak aukeratu duen kantua, abiatzeko aukeratu duen kantua, eta uste dut Arirang diskoa bera gaurko gai zentral ere bihurtu zaigula, Aiora. Bai, gaur Arirang albumari buruz hitz egitean ator. Swim abesti aukeratu dut, beraiek aukeratu dutelako single bezala, orduan, jarriko dugu hori lehenengo, entrada bezala. Asmoa badet gero honi buruz hitz egiteko, edo abestiari buruz baino gehiago, igual album osoai buruz, baina hemendikan hasi nahi nuntze. Dauzkat, hainbeste gauza burun, bakizue daukazuenean saturazioa burun gauza bati buruz, eta esan nahi dituzu 11.500 gauza, baino zaizkizu denak gabitzen. Nago pixkatola, orduan. Saiatuko naiz gauza kontatzen juten. Lehenengo gauza da, nahola, oso pozik, 3 maila edo denbora diferentetan. Hau da, nago egonitzan oso pozik albuma atera aurretikan ere ikusten ditulako beraiek oso pozik, ez? Osea, Arirang da BTS, Koreako BTS taldearen album berria, eta hori, albuma entzun aurretikan ere janengon pozik, ze beraiek ikusten nitun pozik emaitzarekin, pozik prozesuarekin, pozik berriz ere bueltan egotearekin, orduan, naiz eta ez entzun oraindik emaitza, ja artista bera ikusi eta hain goien eta hain pozik bera, hori ja kontagiatuta. Kontagiatuta nego. Aiora pozik sentitu zen ikusi zuelako artistak pozik zeudela. Hori lehenengo. Bigarren
pozik denbora da albuma entzutea bera, albuma entzuteko momentua bera, martxoan 20 aterazan goizean oso goiz, beste ordutegiak eta bar. Eta lehenengo entzunalditikan bertatikan gustatu zitzaiten pila bat, eta ez bali mazitzaiten gustatu ez dut uste esango nukenik. Bueno, hori beste bateako. Baina asko gustatu zitzaiten, eta horrek ere kriston ilusioa gintziten, ez? Zenbat disfrutatu nun lehenengo entzunaldia, eta geroz eta gehiago entzun, orduan eta gehiago gustatzen zitzaiten. Eta hirugarren pozik egoteko denbora edo eremua da ondorena, ez? Albuma atera zan martxoan 20an, ez da denbora pila bat ere pasa, baino oso emaitza onak izaten nahi da zerrendetan, entzunaldietan, eta horrek ere ilusioa egiten dit, ez? Badalako BTS-en itzulera denbora askota gero, eta aizu, zale bezala nahi dezu top horretan egotea, orduan. Oso pozik, eta hoxe, gaurko asmoa da pixkat, albumai buruz hitz egitea. Ariran, esan nun lehenagoko saio baten ere izenburu hau aukeratu zutela zala Koreako abesti herrikoi tradizional baten izenburua, Ariran, orduan izaera korear hori eraman nahi izan zutela izenbururaino. Eta, bueno, oain fondotikan entzuten aigean hau, esango nuke boditu badi dala, ez nahi... Hooligan da. Bale, eske, ez dut... Bai, oso baju dago. Bale. Boditu bodi nahi ez. Eskatuko nizuke boditu bodi jartzea. What you need, Twan? What you need? I need the whole steady in the trunk. Put your phone down, let's get over. Vale, hau da boditu badi. Eta hau da albumeko lehenengo abestia. Honekin irikitzen du, eta esaten duen lehenengo esaldia da, estadio osoak salto egitea behar dut, utzi mobilak eta guazen ondo pasatzera. Orduan, 6 urte pasa ditue, 6 urte baino gehiago pasa ditue, turrik egin gabe, kontzerturik eman gabe, daukate izugarrizko kontzertu eta eszenario gozea, eta albumeko lehenengo abestia izatean, nire ustez behintzat, nik parranda bota nahi dut abesti honekin, atera nahi dut, eta salto egin nahi dut, eta ondo pasa nahi dut. Eta hoxe, lehenengo esaldia bera izatea, utzi mobilak eta guazen salto egitea eta guazen ondo pasatzea, da pixka bat deklarazion de intenciones, ez? Venga, guazen disfrutatzea ontaz. Eta musika ere da oso, parrandakoa edo... Ez? K-pop esan da, etzaizu hau, etortzen burura normalean, jendeari askotan gertatzen zaion bezala. Orduan, albumaren lehenengo erdiak, ze albuma dago, bastante nabarmen bizatitan banatuta, lehenengo erdia da rollo hau, bai? Osea, dantza eta guazen salto egitea eta ondo pasatzea, eta gainea, lehenengo abesti honek, body to body honek, gauza berezi, asko daude abesti guztietan aipatzeko modukoak, baino zehazki hontan, beraiek bidabaintzen zuten dan zatian, justu bukaeran, aipatutako Ariran hori, sartzen dute Ariran abestiaren zatitxo bat, bukaeran entzuten dana, oain. A ber, Fondotikan, haidia entzuten abesti tradizional korearrak, eta gero sartuko da Arirangen korotxo bat. Lehenengo, horra iritsi behar dugu. Hoi da, ez? Lehenengo abestiaren bukaera izatea hau, ikusten dituzu interneten eta Koreako jendearen erreakzioak albumari, eta ikusten dituzu aurpegiak emozionatzen, ez? Ama nere abestia eman dute onaino, eta atzo abiatu zen BTS-en turra, lehenengo kontzertu eman zuten, eta ikustea, ez dakizen bat 1000 pertsonako estadioa abesten Ariran denak elkarrekin, izango zian gehienak korearrak, baina beste asko kanpokoak, oso emozionantea. Eta esan dute baita, body to body, hau dala baita 1988 Seulen izan zian olimpiada hoiek, eta hango abestia izan zen hand to hand. Eta izan dela hori pixka bat 2026ra ekartzeko modu bat, ez? Bale, segiko dut aurrera honekin,
bueno, esan dakoa, hemen hasieratikan bai heltzen diote korear identitate horri, dala albumaren zutabeetako bat, eta beraiek esan zutenean bueltatzen ziala baita esan zuten, ez? Ba, zer da BTS, zer gea, ba, lehenengo oinarria da korearrak gehala. Eta horrek ematen gaitu baita beste abesti batetara dala Aliens, lehenengo zati hontan dagona, Alienak, eta abesti honek hitz egiten du BTS mundura atera danen, ez? Eta batez ere estatu batuetako merkatura eta jundanen jaso duen xenofobia guztiaz, eta ez ulertze guzti hortaz, ez dia beste artista batzuk bezala tratatuak izan, ez? Ba, zuzatoz handik, txino hoiedanak berdinak zeate, ez? Kontzeptu hori. Orduan, heltzen diote horri, Aliens abestian, eta kantatzen dutena da, alienak bezala tratatu gaituzte, tratatu gaituzue, bitxorraroak bezala, baino bitxorraro hauek erakutsiko dizuete nola egiten dan, eta noraino iritsi gaitezken gugean honekin, eta gaina errespetu pixka bat erakutsiko diguzu, eta gure etxera sartzerakoan, kendu oinetakoak ateran. Epa! Ez? Bai. Gogoa ematen du beraien superfanak izatekoa bezala, ez? Esaten dute guztia hortxe. Ta nik gero galdera bat aiora. Esan duzu parrandarako gogoa, zuk etxean dantzatzen duzu. Eske nik entzun dudanean esan dut, aiora imaginatu dut etxean. Ba, lehenengo entzunaldin, karo, goizeko bostak. Bai, baina jarritak askoak, neon sofan eserita eta sofan azten zehala hola saltoka, erdi saltoka, abesti batekin, altxan itzan, ja, esan dut, faia, beste abesti bat dala baita dantzarako, bai. Baina behar dut, atera norabait, eta egin parranda honekin, eta hori ez da posible. Bueno, kontzertuak hortxe dituzu, bai, hortxe. Gutxio gehatzen da, falta da, baina bai. Eta, hoxe, Aliens honek adibidez dauka hori, ez, aurpegira esatea besteai, bueno, tratatu gaituzue estralurtarrak bezala eta gutxietxi gaituzu eta begira nun gauden oain, gu garena izan da, orduan, respetu pixkatekin ibili. Eta honek badauka pixkat baita, ez deta aurkitu hitz bat gehi gustatzen zaitena, arropuzkeria ateratzen zait, baina arropuzkeriak badauka konnotazio negatibo bat, eta ez diot konnotazio negatibo bat. Arrotasun hor. Ez que pixkat txuleria ere bada, ez? Baina ez que zentzu hona eman nahi diot, ze da, hemen gaude. Bai, ze BTS kanpoan egondan denboran zehar, ez, soldaduzkagatik eta ezin izan dutenean egon talde bezala, eszenariotan eta musika egiten, K-poparen munduan batez ere egonda oso zabaldua, bueno, zein izango da aurrengo BTS? Galdera, ez? Hau da, bueno, hauek jazta, pasatu dia, euki dute beraien momentua, oain, zeinek hartuko du beraien lekua, ez? Zein izango dia erregina berriak, zein egongo da topean? Eta izan dia urte batzuk, denbora guztin hori entzun behar izateaz, ez? Zuek jazta, zein da urrengo BTS? Eta hauek etorri dira esatea ez barkatu. Eske hemen gaude. Eta nik uste dela konfiantza eta autoestima. Bai, gehiago hortik, ez? Eta show off, edo ez dakit nola. Bai. Eta momentu batzutan, esango nuke beraien ohikotasunean edo egunerokotasunean edo normalean komunikatzen duten moduan oso humiltasunetik egiten dutela eta oso lurrean. Baina gero badaude momentu batzuk, esan behar dezuna, bai, barkatu. Eta daukate 2.0 abestia dala pixkat beraien, ez? BTS 2.0 hau dala bigarren kapitulua edo bueltan gatoz hau. Eta esaten dute zati batean literalki, bueno, divertitu zeateia pixkat, ez? Hemen gatoz bueltan gurea denaren bila. Orduan, jazta. 방탄처럼 그게 말은 쉽지 우린 팀툴 누가 맨날 뛰어넘어 Eta bueno, gero, lehenengo erdi hau bukatzeko izango genituzke Hooligan eta Faia abestiak baita, ez? Entzun degula Hooligan pixka bat fondotikan, eta Faia, ni saltoka jartzen hauen beste abesti hau, eta hauek ere niretzako behintzat irudikatzen dute ondo, esan dugu zutabetako bat dala Korea hartasun hori, eta beste zutabe evidentetan nagusia da musika. Musikak elkartzen ditu, musika egiteak bizitzen ditu, kontzertuak, armirekin konpartitzeak momentu horiek, eta Hooligan edo Faia bezalakoek daukate hori, ez? Musikaz disfrutatzea, musika sortzeaz, estudioan ondo pasatzeaz, eta gero hori publikora eramateaz. Eta
Albumaren lehenengo erdia bukatzeko dago abesti bat, komila tartean, eskatuko izutena baitare jartzeko dala number 29. Bueno, 29 da hau minutu terdiz. Mantra bat, bezala. Bai, da, zu imaginatu, zatoz lehenengo erditik, aiora dago saltoka bere etxeko salan, dena ematen, eta derrepente, gong! Eta minutu terdi, da, hau. Eta hau da, Koreako oso importantea dan kanpai bat, Emil kanpaia do deitzen zaio, Soundok erregearen kanpaia, duela 1200 urte baino gehiagokoa da, oso importantea, eta 29 zenbakia izena du abestiak dalako Koreako 29. altxor nazionala. Oso gutxitan jotzen dan kanpai bat da kaltetzeko beldurra dago, ez? Eta esaten da, bere vibrazio horrek edo badaukala zerbait, meditaziorako edo reverberazio horrek eragiten dula zerbait. Eta orduan, aukeratu dute kanpai honen gong luze hori sartzea albumaren lehenengo erdia eta bigarrena separatzeko, iruditzen zait oso ausarta, erabaki bezala, hoxe, albumaren erdian daukazu, eta mundu guztiak pentsatzen du izorratu zaiola reproduktorea, ze da, ez dute zerrentzuten, ze gertatzen da, baino bai, eta honek ematen dio paso bigarren zatiari, bigarren zati hau, lasaiagoa da, esango nuke lehenengo zatia dala gehiago BTS kanpora begira edo performatiboki zer dan, ez? Eta bigarren parte hasten da Swimekin. Lehen entzun duguna? Bai. Nahi duzu berri entzun? Fondotikan jartzen badugu ondo. Neri gustatzen zait gaina asko nola sartzen dan Swim bereziki kanpaiaren ondoren. Osea, iruditzen zait oso sarrera ona daukala. Eta hoxe, bigarren zatiak gehiago eramaten gaitu BTS izateak alde humanotikan zer suposatzen duen erakustera, ez? Fama eta horrek zer eragin daukan, edo nola dan eguneroko bizitza. Hau utziko dut urrengo saiorako, ze hemen ere gauza desente komentatu nahi ditut, eta iruditzen zitzaiten dena batea asko izan zitekela. Baina hoxe, gustatzen zaitela asko bi eremuak erakusten dituztela, aurrekon lagun batekin hizketan esan nion, ez? Irratira etorri behar dut honi buruz hitz egitera eta ez dakit nundik kasi, eta behaliziten beak audio bat 6 minututa pikokoa bere albumaren laburpena egiten, eta beak astezun audio hori esaten, bueno, album hau da, BTSek bere buruari edo BTSi galdetzen zaionean zer da BTS, ez? Eta beraiek ere esaten dutenean, bueno, eta zer da BTS, zer bereizten gaitu, zerk egiten du BTS. Album hau da, galdera horren erantzuna. Eta nik uste baietz, gustatzen zaite beak emantzun erantzun hau, eta hori lehenengo erdiak erakusten du BTS publiko hori eta showak ematen duen hori, kareta moduko hori, eta bigarren erdia da, karetaren atzean eta show horren atzean dagona. Falling off your skin, swim, swim. I could spend a lifetime watching you swim, swim, swim. This is how it all begins, swim. Hoxe, urrengoan etorriko naiz, bigarren zati honi buruz hitz egitea, baino bukatu nahi nun behintzat egiten aipamentxo batzuk, lehenengo alitzateke jendeari eskatzea, albuma entzuteko. Ia da, hau temazo bada, Niri oso abesti ona iruditzen zait Swim, bai. Swim aukeratzeko adibidez ibilizian, esan dute beti bilidiala zalantzetan, hori aukeratu edo ez albumeko single bezala, zalantzak izan zituzten, jendeak BTS-en gandik esperoko zuelako zerbait eksplosiboagoa, indartsugoa, ez, igual lehenengo zatiari pegatzen dion zerbait, eta Swim da askoz ere lasaiagoa, baino, iruditzen zitzaiela ondo irudikatzen dula adirazi nahi dutena, eta hau, aukeratu zuten. Orduan, nik esango nuke aukera bat emateko. Eta entzuteko albuma hasieratik bukaerara, ze hola dauka
zentzu gehien. Zebe, azten balin bazea xafelen eta derrepente kanpaiakin aste bazea dotal, ez du zentzu gehiagik. Orduan, entzun, aurre iritzi gabe eta goitik bera eta zer iruditzen zaizun. Bigarren aipamentxoa da, albuma martxoako gehien atera zala eta martxoako 21 eman zuten kontzertu labur, baina oso berezi bat, Seulgo plazarik importanteenean, Seulgo palazio esanguratsuenaren atarian oso ikonikoa izan zen, ez? Zaudelako Seulgo epizentroan oso simbolikoa dan leku batean, Netflixek zuzenean eman zuen kontzertu bat izan zen, orduan Netflixek daukazuenak hor daukazue ikusteko, ordubete eta gutxi izan zen, orduan, aukera balima daukazue, nunbaitetik anasteko hasi zaitezkete hortik, eta Netflix aipatu detenez, dokumental bat ere kaleratu dutela nola izan dan itzulera hau, nola izan dan albuma bera sortzeko prozesua baino gehiago nola izan dan itzultzeko prozesu hau, eta ze eztabaida izan dituzten, eta ze zalantza, eta nola bizitu izan duen hau, ze albuma sortzeko prozesua batez ere izan zen, denak soldaduzkatik atera eta berehala, denak elkartu eta egun gutxira, juntzian, ez dakit, 2-3 hilabete pasatzera Los Angelesea, Estatu Batutara, eta han egin zuten music camp edo olako bat esaten dana, ez? Elkartu zian produktore pila batekin, eta egin zuten saio bat, esaten dutenez, 100 piku abesti sortu zituzten saio hartatikan, eta gero hortikan atera zituzten albuma izango zen 14. Orduan, pixkat hori ikusten da dokumental hortan zehar. Nik eskatuko nun, 30 ordu irauten dituen dokumental bat, zehaztasun gehiokin, baina ordu eta gutxirako iruditzen zait oso ondo dagola eta ematen dula pista polit bat nundikan datorren itzulerau. Aiora Mujika, eskerrik asko eta helduko diogu diskoaren bigarren zati honi laiztar. Eskerrik asko zuei. Eta entzuleok poliki gure bagoaz goizeko 11 atzean utzi ditugun honetan, azken ordukoaren bilea gure zentraletara, Lander Martínez lankidea bertan dugu, eta Lander Martínez, egunon. Behar bezala konfiguratuta eta bideren zuten dugula gure hotxa, baina Lander Martínez, egunon. Egunon Inigo eta egunon entzuleo. Dugula Landerre behar bezala entzuteko, azken gera bat egingo. Ez daukagu aukerarik Lander behar bezala entzuteko, beraz saiatuko gara segituan berreskuratzen aipaturiko konexio eta azken orduko hori zuen gana ekartzen. Eta, bien bitartean zer eta Merry Go Round kantu entzuten ari ginen, BTS taldearen diskoaren bigarren erdi horren, bigarren kantua nola esateko, suimen atzetik datorren kantua, eta arekin egingo ditu urrengo segundutxoak, esan da bezala, Lander Martínez lankidearekin, konexioa behar bezala berreskuratzeko moduan garen bitartean, esan zela, hauxe, BTS-en azken lanaren, 8. kantua. This merry-go-round is past me. I do my best, but I can't slow down this merry-go-round. Badirudi orain azken ordukoaren bila salto egiteko moduan garela, beraz, Lander Martínez, egunon nahi duzunean. Egunon Inigo eta egunon entzuleok. Jen Rene Etxegaraik, Alain Iriartek, Peio Etxelikuk eta Pascal Leselierrek iragarri dute Euskal Elkargorako lehendakaritzara aurkeztuko direla larunbat honetan hilaren 11 izango da bozketaren lehen itzulia Ipar Euskal Herriko erakundean. Lehen aldiz hautagai bat baino gehiagoren artean hautatzeko aukera izango dute Euskal Hirigunearen elkargoko hautetxiek. Izan ere, lau hautetxik iragarri dute Ipar Euskal Herri mailako erakundearen lehendakaritzara aurkeztuko direla. Larunbat honetan jakingo da
Etxegarai Iriarte etxeleku eta leselierrez gain, beste inor aurkeztuko ote den, eta bihar erabarki beharko dute 232 ordezkari hautatu berriek noren alde egin nahi duten. Bozetarako herri bakoitzak bere populazioaren araberako kuota du, esaterako Baionako herriko etxeak 22 ordezkari bidaltzen ditu elkargora, Senperek aldiz 3 eta Maulek azkenik kontsillari bakarra. Lehendakariaren hautaketa bozketa sekretuaren bidez egiten da. Ondoren hautetxien biltzarrak bukatu berrien legealdian adostu zen 2026-2032 gobernantza ituna bozkatuko du. Urtarrilaren ondarrean behin onartu zen araudia bozkatu ondotik abiatuko da erakundearen gobernu organoak berritzeko prozesua. Bestalde, EH Bilduk salatu duenez, EAJaren kudeaketa txar batek Sestaoko udalak 1.000.000 euro baino gehiagoko zorrari aurre egitera behartu du. 2019tik kontraturik gabe udal eraikinak garbitu zituen enpresari. Egungo arduradunak ordainketa egiten saiatzen ari dira kasua judizializatu ez dadin. Sestaoko udaleko langileek erlojuaren kontra lan egiten ari dira ISS multinazionalari 1,1 milioi euroko kalte ordaina ordaintzeko 2019tik udal eraikinetan garbiketa lanak kontraturik gabe egiteagatik konpentsazio gisa. 2025ko aurrekontu luzatuak eta partida ekonomiko garrantzitsuak gaitzeko administrazio izapidetze konplexuak atzeratu egin dute udalaren interesentzat onuragarria den akordio bat gauzatzea, udal arduradunen arabera. Euskal Herria Bildu izan da EAJaren partetik kudeaketa txar gisa definitu duen kasua jakitera eman duena, kasuak Gorka Alvarez jeltzaleak zuzendutako udal gobernuak heredatu duen arren, oposizioko lehen indarrak adierazi du aferaren arduradunek gaur egun ere udaleko buru izaten jarraitzen dutela. Zehazki, egungo alkatea aipatzen dute hainbat erantzukizun zituena Josu Bergara eta Ainhoa Besaberen ekipoan. Martxoko ohiko osoko bilkuraren aurretik ogasun batzorde batean antzeman zuten ezkerreko zinegotzi subiranistek kreditu aldaketa bat multinazionalak planteatutako erreklamazioa ebazteko. Zerbitzu publikoetako egungo zinegotzi delegatuak PSeko Rosa del Palaziok baieztatu zuen Sestaoko udalak garbiketa zerbitzuak jasotzen aritu dela udal bulegoetan, baina baita egoitzetan eta kirol ekipamenduetan ere kontratu formalik gabe 2019az geroztik. Horren ondorioz 1,1 milioi eurotik gorako zorra pilatu du ISS enpresarekin eta 2 milioi eurora iritsi da beste kontzeptu batzuk barne. Goizeko 11 eta 7 eman berri diren honetan ez dugu abarteko gertakaririk aipatzeko trafikoan, hori bai gogorarazten dizuegu entzuleoi, itzuliaren 5. etapak errepidetan eragina izango duela Gipuzkoa eta Bizkaian eguerdian zehar. Hau esan da, seinalea bezala, azken orduko atzean utzi eta gai berrien bila segituan esan da bezala, bigarren kafea zuekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer parte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztizinak animatzen diteu korrika egitea. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Beldur pauso bat
Ziklismoaren inguruan aritu behar dugu tartetxo batean bigarren kafean, itzuliak 5. etapa izango duelako gaur eta batez ere atzo garaipen ikaragarria eskuratu zuelako, nork eta tira, Alex Aranburuko Fidi taldeko eski itsasoko txirrindulariak. Hemen naiz irratian kontatu genizuen eta zer esango dizuegu, bolo-bolo dabiela gure atzoko kontakizunaren bideoa, eta jaso dituela hainbat eta hainbat goraipatze eta bestelako, nonbait, lastraketa ondo ikustarazteko ahalmena izan omen genuen, eskertzen dizkizuegu mezu hauek guztiak egia esateko, eta gaur ere saiatuko gara, lastraketa behar bezala kontarazten eta helarazten, Julen Goikoetxea eta bio, gurekin nahi amondarain Laboral Kutxa taldeko ziklista profesional izango dugu, Xabi Arretare gurekin izango da, eta Xabi Arretak nahiko balunerekin zertxo baite. Gaurko eta atzoko lastraketaren inguruan kontakizuna egin, eskertuko. Atzo, honelaxe kontatu genizuen, Alex Aranbururen garaipena. Nagusian, bere taldekide Alex Aranburu, taldekide eta lagunak lortu zuen etapa garaipena, eta Jon Izagirreri oraintxe galdetu diogu, ea nola bizi izan zuten garaipen hori. Sailkapen nagusian 4. tokira arte, igaro da Ormaiztegiarra eta pozarren ziren atzo, esan da bezala, lagun eta taldekide duen Alex Aranbururen garaipenarekin. Egun hone, Jon Izagirre? Haupa, kaixo, eguerdion. Bai, atzo egizan etapa zoragarri atera zan, ez, guretzako. Alexen garaipenakin, eta, nire 4. postu horrekin, eta, sailkapen nagusian postu batzuk aurreratzea albitezun bukaera horrekin, ez. Nik uste, amesteko etapa atera zela guretzako, eta gaur beste egun gogor badoko horretik, ez. Egia da baita atzo amaieran seisase, bera posto egintzela baita bildurri gabe, eta tartetxo bat atera genuen. Eta ikusten da, ez gaztea dela, ez duela bildurrik, eta hori, ez duela erasora jotzeko inungo zalantzarik egiten. Eta ikusi barko da, gaurko eguna ikuste etapari gogorrena dela, kontuan hartuta etapa guztia direla itzulean gogorrak. Baina, saiatuko gara, orain arte egiten ari garen lan egiten, alik eta ondoen jokatzen gure kartak eta ea indarrak lagundozkagun. Ea indarrak lagundozkaten Jon Izagirreren hitzak eta esango nuke Paul Seixas bera, akaso Jon Izagirrek izan dezaken bidelagunik onenare izan daitekeela, sailkapen nagusi horretan 2. tokireño heltzeko, Goiuri begira da zauzkat eta ez dakitze galdetu nahi diguzun. Ez daukat galdera bat. Ados, bai ez tapen badokaz. Apostu bat, zenik gaur txirrindulari batekin egin dut amets. Benetan? Eta agian horrek esan nahi du txirrindulari honekin zerbait gertatu daitekela gaur. Norekin amestu duzu? Matias Eskelmos. Matias Eskelmosekin egin duzu ametxe? Bai. Sailkapen... Baina esnatu naiz, iratzar gaia jodu, eta ni esnatu naiz, Eskelmos, Matias, horrela. Kuriosoa da, ez da, horrela ez dakit, ziklista karismatikoena, nola baita esateko, baina egia oso ziklista ona dela, eta oso baldintza honetan ari dela, 5. tokian da sailkapen nagusian, Paul Seixasen gandik 2 minutu eta 34 segundutara, baina pentsa, Jon Izagirre aurretik du 5 segunduko aldearekin, eta 2. dagoena, Goiuri, zure oso gustoko beste ziklista bat? Eske niri asko gustatzen zaizkit. Bai, baina behin konversazio batean haren izena bota zenuen eta... Primoz gustatzen zait. Primoz Roglic da 2. sailkapen nagusian 2 eta 19 horrek esan nahi du Jon Izagirrek 10 segundu besterik ez dituela berreskuratu behar 2. tokia erdiesteko, baina Roglicen taldekide Florian Lipovic ere 3. tokian da, 2:28 alegia Izagirre baino segundo bat aurrerago eta esaten nuen Xabi Arrieta, Paul Seixas, erasokor, ausart eta xolagabe dagoen honetan, Jon Izagirrerentzat akaso bidelagun honenetako izan daitekeela, ez dakit itzule irabazteko Izagirrerentzat hori igual gehiagitxo izango da Seixasen sasoia ikusita, baina bai Roglic eta Lipovic aurreratzeko bidean lasterketa hautsi eta nolabait aztoratzea gauza hona izan daitekeela. Bai, atzo erakutsi zuen Seixasek
maldan bera ere eraso egin dezakela eta egingo duela, eta gaurko etapa ikusita Eibarreko etapa klasikoa, urtero berdina egiten dena, maldan gora, maldan bera, bagian taldekide bezala jokatu dezakete Izagirre eta Seixasek, eta bigarren postori lortzen duen. Hori ikusi nahi genuke, gaurko etapa benetan gogorra, 5. izango du itzuliak, eta ibilbideari begira jarrita, 4.000 eta 1.000 metroko desnibel metatua pilatzen duen etapa da, eta batez ere azken kilometro horietan. Badakit Xabi Arrietak gaur gurekin izango da arratsaldean kontakizunean, baina lehenago bizileta hartu eta Etumeta inguruan lasterketa igarotzen ikustera zoazela, hori izango da gaurko 3. mendatea, eta oraindik helmuga marratik 120 kilometrora izango dira. Gaur mendate asko daude, Izua, Krabelin, Etumeta, eta izen guztiak buruz ez dakizkit, eta ordena ere profila aurrengoran hobeto ikasiko dut. Ez lasai, nik daugat hemen, bai. Elorrieta igoko dute lehenengo, ondoren Azurki, 3. mendate izango da Etumeta, eta handik, kilometro batzutan oraindik ere izango da igoera txoren bat, baina Kalbario igoko dute, oso mendate gogorra da, ez? 108ko penditzea bataz beste duen 2 kilometro 200 metroko mendate laburra, Krabelin ondoren, hau ere, 9,6ko batazbesteko penditza duen mendatea, 5 kilometro, handik Markina Xemenin Red Bull kilometroa, hemen 6 segunduko gainsari izango dute ziklistek, eta horrek esan nahi du, Jon Izagirrek han aurretik egonda, 3. tokia hel dezakeela. Esan nahi du Red Bull kilometroak. Hau lehengoan Julengo ikotxeak azaldu zuen, ez gaitu zuen zuten behar bezala. Apuntak ez ditu hartan. Ez, Red Bull kilometroa da batetik babesle bat nolabait kokatzeko moduko kilometro bat. Nire gate galdetu du. Oianak jarri da urpegia horrela eta esan du, ni galdetuko dut. Eta finean dena da sprint berezi bat, tarteko helmuga berezi bat, non gainsariak, segunduak oparitzen diren, oparitu eman, lehenengo 3 sailkatuentzat, eta horrek sailkapen nagusirako baliogarriak dira. Beraz, helmuga lerroan egoten diren segundu horietatik aratago, bertan ere badaude. Horrek esan nahi du etapa batean, naiz eta taldean iritsi, zuke Red Bull kilometroan lehenengo igaro eta helmugan lehenengo igarotzen bazara, 16 segunduko aldea aterako diezula bestei, eta horrek poliki ematen ditu sailkapen nagusira begira, aurrera egiteko aukerak egia da, oraintxe sailkapen nagusia oso bideratuta dagoela. Pol Seixasek 2 minutu eta 19 segundu eta 3 minutu bitarte dituela, 2. sailkatua eta 10. sailkatuarekiko. Baina horrek ere esan nahi du, 9 ziklista badirela podiuma lehiatzen 40 segundotan. Eta honek gaur ikuskizuna emango du. Red Bull kilometrori gaindituta, trabakua, 3,3 kilometroko mendatea, 7ko batazbesteko penditzarekin handik, Eibarrera jetxiko dira, Izua igo, 4 kilometro oso gogorrak, 9,2ko penditza bataz beste malda gogorragoekin, jetxi eta Urkaregi igoko dute helmugara bidean, berriz ere gainera, azken 6-7 kilometro horiek goranzko joera duten sasiordekako kilometroak izango direlako, hemen ikusi dugu Matias Eskelmos, Juan Ayusoren mesedetan itzulia galtzen, ikusi ditugu talde estrategiak, ikusi dugu borrokarako espazio handia dagoela, eta batez ere, 176 kilometro itzulian etapa luze xamarra dela, eta tartean, baipatu ditugun mendate hauek guztiak, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mendate, 4.000 eta 1 metrotik gorako desnibel metatua, oso etapa gogorra gaurkoa, eta ez dakit, Jon Izagirre bera ez ote den bat batean bihurtu, etapa garaipenerako favorito, hemen ikusi genuen itzulia irabazten duela 4 urte. Bai, duela 4 urte, sprint batean edo 3. sailkatu ostean Izugaigo ondoren itzulia irabazi zuen, eta gaur favoritoen artean bera ez, karterak ondo ezagutzen ditu, Krabelin igotzeko malda ere oso gogorra eta oso estua da, hor diferentziak egin daitezke, eta norbait oso estu iristen bada Eibarko lehen paso horretara, esan dezakegu itzuliari agur esan beharko diola, bintzat sailkapen nagusia edo podium horri iristeko oso zail eukiko dula, bihar beste etapa dago Bergarakoa, beste etapa oso gogor bat, baina gaur ez duenak etapa ondo pasatzen, bihar jai eukiko du baita ere. Tarteak txikiak baldin badira, biharko Bergaran amaituko den etapak oraindik erabakitzeko espazioa eskaini dezake, baina gaur ondo bideratu beharko dute sailkapen nagusia, benetan podium hori borrokatu nahiko dutenek, eta Alex Aranburu batzu ikusita, gaur ere etapa borrokan ikus dezakegun ziklista ere bada, Bai, eta datu kurioso bat dago atzoko Alexen garaipenaren inguruan, justo duela urtebete, atzo, apiriak 9, 2025ko apiriaren 9, zainen amaitu zen etapa, Alexek ere irabazi zuen. Osa, 65 egun berandago, garaipen berdina itzulian.
Entzuleok, guk gaur arratsaleko 4:00 6:00 kontatuko dizuegu lasterketa, eta tira, nahi genuke, berriro Alex Aranburu garaipena lortzen ikusi, baina atzo Pello Bilbao oso fin ikusi genuen, Markel Beloki oso fin, Igor Arrieta oso ondo, badira, Jon Aizagererekin batera, 5, 6, 7 ziklista, euskal ziklista, benetan oso momentu honean daudenak, eta batez ere, Igor Arrieta edo Markel Beloki bezalako ziklistak aipatzen ditugunean oso etorkizuneko ziklismoaz ari gara, 23 urte, 19 urte, oso ziklista gazteak dira, 20 urte barkatu Markelen kasuan, eta honek ere ematen digu pentsatzera, dira, Jon Izagirre eta Pello Bilbauren belaunalditik beherago Alex Aranburu daukagun bezalaxe, Alex Aranbururen belaunalditik bera ere badugula, gaztetasun handiko eta maila handiko ziklistak baditugula. Xabi Arreta gaur arratsaldean ikusiko dugu elkar, kontatuko diguzu etumetan bizitakoa eta kontatuko dugu lasterketak berak erakusten diguna. Hori da. Eres más fuego quemar y yo no me quiero quemar, no te quiero ni tocar. Si guerriamo pues saco la pistola, nuestro amor no lo mata ni un fusil. Cuando me muera no quiero ni una esquela, quiero una peda y que brinden por mí. Ze tristea diote mendik ez bertxorik ez ezer, baina beno, oso liatuta zaudete nik ingo dut, zorionak indioker, indioker, zula zure bertxoa bidean da, baina teknologiarekin arazotxoak izaten ari gara, eta laizter entzuna izango duzu. Abestuko dugu bestela, Ez dizuet kontuan hartuko lasai, pelmada berdin emango dizuet, Ni ver llorar a mi compadre, prefiero morir que seguir adelante si no te tengo a mi costado otra vez. Mercedes esan baiet, ametzetan goiezela egazien, tan izuratzetik nau, ze beti nau zure bie. Ostirala da, goizak 11:21 minutu ditu eguzkia Euskal Herri luze zabaleko espazio gehienetan, gaur temperaturak barnekaldean, 24 eta 30 gradu bitartean ibiliko dira, eta tira, berotu egingo du egunak. Arritu egin da hoiana? Bai, enun espero hainbeste, 24, 30 esan dut, Bai, Nafarroako herriberan esaterako gaur temperaturak ondo egingo du gora, erreferentzia gisa tafaia bera hartuko bagenu. Uda eguraldia. Bai, gaur temperaturak oraintxe 25ko sentsazio termikoa dago, baina gaur arratsaleko 6etan 29 gradu izango dira. Lasai, bihar, fronte hotz batek, zeharkatuko gaituela. Oineko behatz potolotik, buruko azken hileraino. Fronte hotz bat, euria, ibaiak urez beteta, beti dago zer iragazia. Beti biragoa. Oian artestenikoen agendari heldu behar diogu, astirala da eta esan da bezala euria dator. Antzokietan sartzeko asteburu oso egokia aurretik entzuleok. Begira, gaur lekuren baten agian ja, euri, ez dakit zegoaldi ingo duen etxalde, baina trajea ikusteko aukera izango dute, Zumarragako zelai Aristiaretora hurbiltzen direnek atxaldeko 8 eta 4 denian. Bakarrizketak eta mikro irekia ere eskainiko dira Gasteizko gauekoak aretoan, Leo Bueri eta Lander Baronaren eskutik. Nor naizen baneki lana, ari da bere manaldiak egiten, eta Aulestin Adel antzerki topaketak ospatzen dira beti aste santuan, ikastaroak eta gero antzerki manaldiak eskaintzen dira, eta horren baitan gaur frontoian gaueko 9:30 esan bezala nor naizen baneki. Eta igandean berriz Baigorriko plaza xokon izango dira atxaldeko 6etan. Despotorropen, bakarrizketa edo mikro ireki moduko gaua ere, Bilboko Ika Ateneoan eskainiko da atxaldeko 8:30 eta dantza afrikarraz gozatzeko aukera izan dezakegu, proposamen gisa Zarauzko modelo aretoan atxaldeko 7etan, Kintxungi lanaren eskutik.
Larumaterako ere, proposamen gutxi batzu baditugu, Nortasun agiria lana eskiniko du Zuhaitz Gurrutxagak Igorreko Lasarte aretoan atxaldeko 7:00 eta esan bezala Aulestin antzerki topaketak eta Promesarik txikiena lana bertan izango da frontoian gaueko 9:30 eta iganderako ere badugu proposamenen bat. Etxea lana geuretik sortuakeko eta Iñaki Zizek zuzendu ez, baina idatzitako lana eta aktore bezala lanean ari da bertan, Inigo Lorrieta eta Eneritz Sánchezekin batera, Juanba Berasategin Pasaian atxaldeko 7:00. Dantza ere badaukagu proposamen gisa iganderako Le Ballet de l'Opéra National du Capitole de Toulouse, Semiramis eta Don Juan ikuskizunak 2 pieza eskainiko dituzte Donostiako Gursalean atxaldeko 7:00. Eta proposamena baletetik dator, baina ez dute baleta entretenimendu gisa bakarrik ikustean nahi, beste zerbait gehiago bezala, eta 2 koreografok sortu dute lan hau, bakoitzak pieza bat egin duelarik, eta bertan ziurazki, berezia izan daiteke horrelako balet baten lana hemen gure etxean ikustea. Hasta el último baile lana, Eba Guerreroren lan hau, Galdakaoko Torrezabal kulturgunean eskainiko da 7:00 eta maskaradak, asteburu honetan Zuberako maskaradak Gameren izango dira. Gero euriak lurra du ernaltzen, berrituz nigan. Pabelloi 6, arte eszenikoen sortzaileen elkartea. 2011an Bilboko Zorrozaurren Pabelloi 6 sortu zen, arte eszenikoi eskainitako espazio berria. Momentu hartan, dantza eta antzerki munduko 13 artista izan ziren ekimen honen bazkide sortzaile edo sustatzaileak, baina 200 artistatik gora izan ziren beraiekin batera beste bazkide sortzaileak, Maribi Bilbao, Ander Lipuz, Ramon Barea, Ane Picaza, Getari Etxegarai, Lander Otaola eta zerrenda luzea. Sorkuntza laborategi izatea da bere ezaugarri nagusienetako bat. Non-disiplina ezberdinetako artistek euren lana elkarbanatu eta elkarrekin sortzeko espazioa duten. Horrez gain, askotan aipatu izan dugu agendan Pabelloi 6ko Gazte Antzerki Konpainia, zeinak 2015 urtetik bere sorkuntzak egiten dituen eta aktore profesional askoren kantera ere izan den. Ikastaroak, antzerki emanaldiak, jardunaldiak, denetarik egiten da bertan. Eta aurten, antzerki arineko jardunaldien 13. edizioare ospatuko da. Apirilaren 10-tik, gaurtik, maiatzaren 3 bitarte, astebururo, 4 antzerki pieza laburrez gozatzeko aukera izango dugu bertan. Hoietako 5 euskaraz direlarik. Eta gaur, proiektu honen atzean dabilen pertsona batekin hitz egingo dugu. Egunon, Maite González. Egunon. Eskerrik asko, gonbidatzearen eta zure hitzengatik ere. Eskerrik asko zuri onartzeagatik, ze gaur esan dut, gaur bertan hasiko dituzuela jardunaldiak. Horrek esan nahi du, dena prest duzuela asteburu honetarago behintzat? Bai, dena prest hori pentsatzen dugu, atzo egon ginen azken ikutuak ematen eta azken gauzak prestatzen, ja badaukagu dena hor, eskuliburuak, kamerinoak prest ere, kartelak, lonak, eta azken entziguak daude egiten, gaur goizean, eta arratsaldeko 7:00 hasiko dira jardunaldiak. Orduan gogotsu, imaginatzen dugu. Bai. Aipatu behar da, jardunaldi hauek Bilboko Udalaren Kultura Sailarekin, Bizkaiko Foru Aldundiarekin eta Kafe Bilbao edo tartean teatroarekin ere, elkarlanean pixkat egiten dituzuela, baina konta dezakezu pixkat, 13. edizioa esan dugu, nola hasi ziren jardunaldi hauek, antzerki arineko jardunaldi hauek? Hasi ziren gure erara, beti bezala. Osea, ideia bat sortzen denean, egiten dugu, eta gero, egin ondoren, pentsatzen dugu, nola hobetzea, edo nola lortzea laguntzak, hobetzeko jardunaldiak, eta horrela. Orduan, hasieratik,
bai ikusi genuen jardunaldiak interesgarriak zirela, bai publikoarentzat eta bai partaide entzat ere. Orduan hori bilatu genuen laguntza eta horrela hasi ziren, osea lehenengo momentuan iaia pieza guztiak, osea lehenengo eta bigarren edizioan, iaia pieza guztiak gazteleraz izan ziren, eta jendea animatzen genuen guk, zerbait egin nahi duzu, hau daukago, ez dakizer, eta bultatzea ere, euskaraz sortzea ere, eta bueno, pizkanaka, indarra hartu dute, eta nik uste dut momentu honetan, ez dakite, erreferente bat direla edo zirkuitoan. Baldintza batzuk, bete behar dituzte pieza hauek pixka bat. Iraupena, gutxienez 10 minutuko piezak izan behar dira, gehienez 20 minutukoak. Okerrezpanago, argi eta soinu aldetik, bertan dauden, adibidez, argiztapena, lanparak eta horrelakoak erabili behar dira, bi aktore izan behar dira gutxienez, eta bakarrizketarik ezin da egon. Zenbat lan aurkeztu dira aurtengoan, mesedez? Aurten nik uste dut azken urteetan baino gutxiago jaso dugula, baina ia 40 izan dira. Osea, eskaera asko jaso ditugu, eta gainera ere dago beste baldintza bat, testuak estrenatu gabeak izan behar dira. Lehiaketan parte hartzeko. Orduan, horrezegatik gaude super arro, jasotzen ditugu, testu pila, eta hori, iaia guztiak estrenatu gabeak. Batzuk ez dakite, edo ez dute ondo irakurtzen oinarriak, eta bidaltzen dute ja estrenatuta. Baina, batzutan ere, jasotzen ditugu batzuk estrenatuak, eta ezin dira lehiaketan parte hartu, baina, normalean, 50, 90 artean edo jasotzen ditugu. Asko da, Bai, erabakia oso zaila da, bai. Erabakia nola egiten duzu ez? Zuen artean adosten da, ze badakit gero jardunaldietan epaimai bat badagoela, ez? Sari batzuk ere banatzen dituzuelako, baina 50 edo 80etik bazkenean guztira zenbat izango dira, 16 bat edo 4 asteburutan baldin badira, ez? Bai, 16, hori da. Daukagu talde bat irakurtzen dutela pieza guztiak, eta gero erabakitzea bazaila da. Zeren eta, testuak kalitate eduki behar du, edo zerbait berezia, edo, alako gauza bat, baina gero ere, aurten ez, baina urte batzuetan nabaritzen da como gai potente bat, eta ez dakit zenbat pieza, adibidez, osasun mentalari buruz, adibidez, no? Edo antzesleen bizitzari buruz, edo alako zeo zer. Eta orduan, batzutan, erabaki behar duzu ere, gai ezberdinak edo. Gai desberdinak edukitzea, genero desberdinak edukitzea ere, batzuk ez dakit humorea, hausnarketa, dramak edo horrela. Eta gero batzuk hori dira testu antzeslanak, edo beste batzuk antzerki gestuala, edo pizka bat clown, edo musika zuzenearekin, erabakia ez da bakarrik hori testua eta taldea,
zeren eta, bueno, baldintza batzuk ere hortik daude ere. Bai. Aipatu dut, sari batzuk banatzen direla, ez? Okerrezpanago 5 daude, Alesangulo antzerkiarineko saria, lan honenari eta 3.000 euroko dirua jasotzen duena, Kriseiu saria, Euskarazko lan honenarena eta 3.000 euro ere jasotzen dituena, Kafe Bar Bilbao produkzioari sari berezia, antzezle honenarena eta ikuslegoaren saria. Eta esan duzu, estrenatu gabekoak dira, baina nik entzuna dut bertan estrenatu diren lan hauetako askok gero ere saria jaso edo ez jaso ibilbidetxo bat ere egiten dutela, ez? Orduan bazarete ere abia puntua pixka bat edo ireki egiten diezuen lan hauei ibilbidea. Bai, bueno, ez dakit gu izan ginen edo ez, ere dago beste bat Gasteizen, 150 gramos ekitaldia edo, eta haiek daramate 14 urte, uste dut, osea, gu bat baino gehiago, urte bat baino gehiago, eta hori, ez dakit, baina zirkuitoa bai badago, eta orduan batzutan, claro, jardunaldiak hilabete oso batean irauten dira, eta orduan batzuk elkartzen dira pabellon 6an beste talde batzuekin, eta horrela, eta batzuetan saltzen dute como pack bat, adibidez, gurea, zurea, eta ez dakin norena, eta saltzen dute como horrela festivaletan edo jaialdietan, eta orduan, bai, zirkuitoa badago, bai. Eta hori, ez da beharrezkoa irabaztean, ikuste dut, como pabellon 6an egon dira jardunaldietan, eta orduan hori bai, como ez dakite, sigilu bat dauka edo, bueno, ez dakit, eta bai, gero boloak hortzen dute, bai. Eta epaimaia, nork osatuko du aurtengoan, edo urtero aldatzen joaten zarete, edo... Bai, urtengoa desberdina da, baina sekretua da. Ezin da jakin, ondo dago, hori ondo dago. Boiana, beti egiten dituzu galdera horiek. Ezagitzen bat aldiz, erantzun dizuten sekretua da. Zuk beti jakin nahi duzu, kontatu ezin dena. Bai, bueno, eta jende guztia nahi du jakitea, Osea, ni batzutan, osea, ni naiz como super, ez dut zer esan, osea, super sekretua mantentzen dut, eta hori, eta zergaitik sekretua da, gero bai, ja galetan, sari banaketaren galan, aurkezten da, eta esaten dugu, nortzuk diren aurten, eta hori, osea, esango dugu, nortzuk izango diren, eta hori. Baina zergaitik ez. Azken momentu ontan, osea, azken urte ontan, ezakite, pandemiatik aurrera edo, Zorrozaurre zonaldea ez dago oso eroso mugitzeko. Baina lehengo momentuan, antzeslan laburrak leku desberdinetan, auzoko leku desberdinetan egin ziren. Autobus batean, barruan, edo sukalde batean, edo atari batean horrela. Eta orduan, jende gutxi, osea, pase gehiago eduki zuten, baina jende gutxientzako. Bakoitzean, ez? Bai, 20 pertsona inguru edo horrela. Eta orduan, claro, 20 pertsona zure inguruan, leku txiki batean, eta zu badakizun orden epaimaikide hori zure aurrean, pizka bat, gogorraz den. Orduan, erabaki genuen hori sekretua izatea, eta beti dago como porrilla bat. Nik uste dut hau dela edo hau edo... Bueno, emozioa ere ematen dio horrek, ez? Bai, baina sekretua da. Bai, beti saiatzen dugu, ez dakit, como berdina orokorrean izatea. Bai, badago pabellon 6ko kide bat, badago kultura komunikazio arloan dagoen pertsona bat, agian zuek urrengo urtean, bai, eta gero, antzesle edo zuzendari edo olako bat, bazkide, pabellon 6ko bazkide bat ere, eta bueno, ia, perfilak berdinak dira, baina bueno,
aldatzen dira. Esan duzu garai batean, barkatu, barkatu mozien. Batzuk emakumeak eta gizonak, gazteak, helduak, osea, pizka bat, como nahazketa bat. Bai. Aipatu duzu hori espazio ezberdinetan hasi zinetela egiten, autobusean, 20 pertsona agian, orain, zenbat ikusle sar daitezke, joan daitezke, eta zer egin behar dute ikusle hauek, asteburu honetan adibidez joateko, edo non lortu ditzakete sarrerak? Bale, momentu honetan, osea, lehenengo momentuan, esan dizut bezala, lekuak desberdinak ziren, eta publikoa mugitzen mugitzen ziren, hemendik-ara, no? Bai. Piezak ikusteko. Momentu honetan, dena gertatzen da eszenatokian. Orduan, publikoa ez da aldatzen, publikoa eserita dago bere butakan, eta teloia izten da eta irekitzen da, eta aldatzen da barruan dagoena. Vale. Orduan, nola da, aforoa, aurten izango da, daukaguna, 112 butakak. Ados, perfecto. Eta hori da, como, hori purua, eta gero, ez nidazu, nola lortu bonoak. Bai, hori da, ze bonoen bidez egiten duzu ez da, eta astebururo uste dut, zu kontatu beto bai. Bai, daukagu bi bono desberdin. Bata da, 4 piezak ikusteko, bonu bat, eta orduan, bonu hori posiblea da lortzea edo erreserbatzea webgunetik edo bestela takila bertan. 17 euro kostatzen da, eta hori da 4 piezak ikusteko. Lehenengo ikusten da 2 piezak jarraian, gero HD txiki bat, komentatzeko edo zer hartzeko, komunera joateko eta horrela, eta gero beste 2 pieza jarraian. Orduan, hori da 4 piezak ikusteko bonoa, eta gero daukagu ere 2 piezak ikusteko bonuak, baina itxita daude. Osea, ez da posible hau eta hau ikustea. Ez, bakarrik posiblea da lehenengo biak ikustea edo azkenengo biak ikustea. Ados. Orduan, horiek daukate prezioa da 10 euro, daukaten prezioa hori 10 euro da, eta hauek bakarrik posiblea da erostea takian. Ados. Orduan, hori, eta beti egongo dira, batzutan begira, esaten dizut, zeren eta biharko aurrez almenta edo, 4 piezak ikusteko aurrez almenta agortu da. Bai, begira. Bai, baina egongo dira takilan, osea, beti gordetzen duzue. Bai, beti gordetzen dugu zeo zer, takila bertan edukitzea, aurkitzea, bai. Oso ondo, orduan, asteburu honetan baditugu 4 proposamen, eta aipatu dugu 16 izango dira, asteburu bakoitzean 4, eta esan duzu 5 direla aurtengo euskarazko lanak. Aipatu egingo ditut, Agur Benur, kuadrillen inguruan hitz egiten duen lantxo bat, Diamante Gordina, abeslaria hortxe eszenarioan abesteko prest dago, baino arazo teknikoren bat edo traumaren bat horra agertuko zaigu, Fedegabeko odolkia, moralaren dilema etikoari buruzkoa, eta hau da asteburu honetan ikusgai egongo den euskarazko lana, Goiuri arazo badugu, guk hemen Goiuri dugu, eta bera konpontzen dizkigu arazo guztiak beti, Goiuri arazo badugu! Arrituta nago izenburu honekin, bizitza guztia entzuten, nola da zure izena Goiuri? Zein izena raroa, hori entzuten aritu naiz, eta orain badaukat nire izenarekin obra bat. Bai, dankatu, baina nahi baduzu irakurri, hau, nola da, webgune batean dago argitaratuta, zeren eta hau irabazi zuen Kafe Bilbao saria, ez da? Kafe Bilbao tartean teatroaren saria, eta orduan beti daukate horre webgune argitaratu egiten dituzte.
Bai, nahi baduzu, irakurri. Bai. Eta azken lana, Nonato eta Aborta. Lan honi buruz orain pixka bat bere protagonistetako batekin hitz egingo dugu, baina Maita ez zuri eskerrak eman behar dizkizugu barkatu tarte hau hartzegatik, eta gonbidatu nahi baduzu bihargo esan duzu aurre salmentaia hortxe, baina animadadia jendea, edo zer esango zenioke jendeari? Egia esan planazo bat da, osea, ez da, egian tarto dago nik esatea, baina planazo bat da, adibidez, asteburuan agian ez daukagu guraldiona, baina, daukagu aukera, Zorroza Urrera edo Deustoko herriberara, oinez joatea, paseotxo bat ematen, eta horrela, eta gero erabaki, zer ikustea, 2, 4 edo 2 gaur eta beste egun batean, daukagu ere igandean como bermu saioa edo, 12etan, orduan, plan desberdina da, hori, antzerki harin batzuk ikustea, eta gero ez dakit Marianito bat hartzea, eta gero ja etxera, edo, nik uste dut ondo dago zeren, eta zuk zinemetan, zinema gertatzen dena laburmetraiarekin edo gastronomian pintxoekin, kuskuseatzen, aukeratzen duzu hau eta ez dakizer, eta 20 minututan, ez dakit, agian negar egingo duzu, edo kate batzuk botako duzu, edo hausnarketa batzuekin joango zara etxera, eta orduan ikuste dut, hori, plan ezin hobea dela, bai. Nik esango izut, plan bikaina iruditzen zaidala, eta gustora jongo nintzatekela. Ego, Juri? Azenekin ez da. Bederatziak tamar, uda aste datoan. Mila esker Maite, gurekin izateagatik, eta oso ondo joan daitezela, urtengo jardunaldiak, eta izango dugu seguru beste momenturen baten ere zuekin hitz egiteko aukera. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Maite González, Pabillo Isei artestenikoen sortzaien elkarteko kidearekin egin ditugu azken minutuak, eta beste sortzaile batekin egingo ditugu urrengoak, baina, badaukagu zuekin elkarbanatzeko beste zerbait ze gertatzen da. Indiokerrek leporatu digula, gure entzule finenetako batek leporatu digu, berorteak direla, eta ez dugula zoriondu, baina gure entzule beste fin batek esan du lasai. Hau erraz konponduko dugu, eta Gorka Santestebanen bertsoa daukagu berarentzat. Ea entzuten dugun behar bezala, ze hemen dauzkat Peio Reparaz eta Gorka Santesteban, 2 mutil katxarro, biak batera entzun nahien. Indioker, iker, gaur bere urtea dira, zituenen pasta honena, horeretan dago lekua, ondo pasa, indioker, edo iker, ustaien bentzat, jaialdi polit, antolatzen duzuen, ea saltzen naizen. Ea agertzen den, azaltzen den Gorka Santesteban indiorrok jaialdi zoragarri hortara, indiokerrekin ere tarte hartu beharko dugu, denboraldia amaitu aurretik, uztailean izango den jaialdi horren inguruan aritzeko, beraz, hortxe, indioker zorionak, baina guk telefonaren bestaldean badugu gure urrengo gonbidatua bien bitartean. 13 minutu, eguerdiko 12etarako kafe hartzen ari gara, baina badiru honek itzuliaren abiadura badaramala, mendatez mendate, helmuga marrara iristen ari garelako. Eta hoian Amaritorenak ere aurkeztuko dizu gure urrengo gonbidatua. Indartuta bat egin dugu hemen. Merezi duen aurkezpen dotorea egingo dio datorren ikasturtean, ondo iruditzen da. Ondo, kafe utxartzera etorriko delako. Hori da, ze uste dut hor, pulamentuz egingo dugula. Izan genuen zinemaldian, tartetxo bat ere, baina gaur ekarri dugu Garazi Urkola aktorea, bera esan bezala, Pabillon 6-en izango delako, lan batekin oraindik denbora badauka, maiatzean izango delako, maiatzaren 1, 2 eta 3 azken asteburu horta, baina hementxe dago, gurekin. Egunon Garazi. Kaixo. Ze musea ondo?
Ondo hemen txen, bai. Testu atarre pasatuta. Begira, baina esan behar nuen, aipatu dut, hori gaur hasiko dira jardunaldiak, eta zuen kasuan, azken asteburuan izango zarete bertan, Bilbon, baina dagoeneko lana nola dago, konta iguzu pixka bat ja guztiz entxeiatua duzuen, ari zareten, testu hori ote den errepasatzen ari zaren, agian besteren badare, bai? Bai, testu honekin abil, eta bueno, testua, orkestu zanerako ja osotuta zegoen, eta guia ziga lehen entxeguekin. Irakurketa egin da daukagu, eta lehen entxeguren bate baita egin dugu, eta torren astetik aurrea, ja, astero, gehiotan gatzen hasiko gea, maiatzak bateako presteoteko. Testuaren egilea eta zuzendaria Ibai Aristegi Ziaran da, eta aktore lanetan eta holtzan izango zaretezu, eta Xanti Korkostei. Lana esan dugu nonato eta aborto. Ez dut esan okerrezpanago zeri buruzkoa den gaia, nahiago dudalako zukea zer konta dezakezun lan honi buruz. Bai, nonato eta aborta izena du, Eta, abia puntu bezala, itxarongela bat dago, eta dena itxarongela baten gertatzen da, eta bertan dago, batetik, asko desiratzen duten, baina kontzebitu ez duten, aur baten, arima, ente edo, elako bat, eta bestetik, kontzebitu duten, baina desiratzen ez duten, arima, ente edo, olako dana dalakua. Eta bien artean hor topo egiten dute, arima hauek edo. Jakin daiteke zuzeintzaren edo akaso hori nahiago duzue ezakit ikusi? Bai, nizango nintzake aborta dala, kontzebitu duten, baina desiratzen ez duten, pertsona honen arima. Eta nolakoa izaten ari da prozesua edo nola sortzen ari zara pertsonaia, ez dakit Ibaik agian oso garbi zuen edo argi zer nahi zuen bakoitzaren aldetik edo pixka bat zuek utzi zaituzte ask edo nola izaten ari da hori? Oraingoz esploratzen aigea baita, nondikan joko duen, egia zen interesgarria da izaten, ez dakit nebintzaten zat, denengo aldia da, inoiz jaio gabeko norbait interpretatzen dutela, eta xantitzat ere baita pentsatzen dut, baina digertigarria da, testua badauka ere gaina jokua, eta gauza desberdinetaz hitz egiten da, gaina ikuspuntu batetik, igual bain arte azunena topatu edo, bere joko ematen di orduan, oaingoz pertsonai aldetik eta bilatzen, eta esploratzen, eta toki berrik ikusten. Ze politia ez, erronka esaten zenuna ez, arima bat zara azkenean ez, edo jaio ezten hori eta hori nola gorputza berez ez dagoen horretan ez, edo berezia izango da seguraski bilaketa hori. Bai, seguro nik asko emango diogu gero guretikan edo pertsona izate ontatikan, baina jolasten ere saiatuko gaurrekin. Jardunaldietako antolatzaileetako batekin Maiterekin aritu gara hizketan eta berak aipatzen zigun lan asko aurkezten direla eta hoietatik batzuk aukeratu behar jakina eta ezaugarri ezberdinen arabera aukeratzen direla, generoa ere ez, badagoela ze hausnarketa izan daitekeen edo zuen kasuan zuenak badu gehiago umoretik edo ze nondik bideratzen da? Humoretik dauka desenten ikuste, eta gero hausnarketak ere egia da, tonoa nahiko humoretik dala, baina gai nahiko sakonak ere lantzen diala. Baina bai, orokorren. Zenbat iraungo duen, oraindik ez duzue jakingo seguraski, ez duzuelako, ez? Altxatu edo esaten dena. Esan dugu gutxienez 10 minutuko piezak direla, baina gehienez 20 minutukoak. Horrek zuri, ez dakit, erronka edo suposatzen dizu batzuetan pieza motzagoak, kontzentratuago egon daiteke dana, edo ordubeteko ikuskizun baten, zu nola sentitzen zara eroso, guztien, imaginatzen dut. Bai, eroso denekin egia da desberdina dela, edo erronka desberdina dela, igual, horren denbora gutxin guztia kontatzea, edo evoluzio bat edo ematea, baina bai, eroso baita, gogoakin. Gaztea zara, baina ari zara azkenaldian antzerkian tope, beste arlo batzuetan ere, sorkuntzan ere, ezta podcasten batean, eta momentu honetan, eskuartean, zenbat proiekturekin zabiltza? Oaintxen, bi antzazlanekin ari naiz, biran, eta, antzazlan berri bat entxatzen hasiko naiz laster, eta hola sorkuntza berri batzuk, saiatzen abiarazten, baina horieko indikan ideia modun, eta
bideratzen hasita, baina hortzen. Zingoaz. Askorentzat Garazi Urkola, bueno, gu ez daitu ume askok eta entzungo gaituzte, baina gurasoek agian bai, eta ezagutuko dute, guazenetik, ez? Segurazki hoian ere pertsonaia gorpuzten duelako, eta esan duzu orain, beste antzeslan batekin ere bazabiltzara, hori da udazkenean estrenatuko den antzeslana? Hori da, bai. Bale, nik horren arira ekarri nahi dut ona, Osake Garazi, gordeko dugu ostiraltxo bat, bueno, jarraitzen badut, nik ez dakit hemen botatzen dutola, baina jarraitzen badugu. Esango dizut, 1160 osatu badugu gaur, datorren denboraldian, 1500 osatuko dugu. Iritsiko ginateke 500-era? Nik esango nuke baietz. Nik ez dut, 1160 jarri dugu gaur, baina... Ez dela? Orain arraro egiten zait. Bai, hau da. Iagarren saiotik soilik 160 saio egin ditugu. 20 saio hilabeteko kontuan izan da denboraldia maieran egin genuela, iraia, urria, azaroa, abendua, urtarria, otsaila eta martxoa, 7 bider 20, 140 dira. Eta batzuk gehiago badira, ze aprilak 10 ditu gaur. Orduan, 500-era iritsiko ginateke? Hortxe, A ber, orguazen ikuste, guazen kontuak egitea. Garaziz, igual 500 hortan ere, 1500 hortan ere, jake ari garen, Garazi Urkola engainatu behar dugu. Ai, bueno, ba, horea, iztu. Nik uste, aurten denboraldiak eramango gaituela, hilabete honek eramango gaituela 1100 ez, 1180 1200 maiatzean, ez, denboraldia bukatuko dugula 1200-en. Igual ez digo emango, 200 egin badin baditugu iazko ekainetik, ez? Bai, 10 hilabetez... Ostiral gehiago. 10 hilabetez egiten dugu bigarren kafea, 200 eta urten beste... Bai, ez du emango ez. Katxiz, zindu gaurreratu. Bueno, baina, gonbidapena ingo diogu. Bai, jakina. Bueno, alare pozik. Mira, gonbidapena gutxi goizare zidutu importa. Nik Garazi ezagutzen dut amak lanean elkarrekin gabiltzalako, eta pertsonalki bertan berarekin lan egiteko aukera izan dudalako, eta ia esan gozada bada berarekin lan egitea. Ez dakizuen nola ikasi zuen testua, ordezkapen bat egitera sartu zen, baino tita baten gu baino beto daki, berak salbatzen gaitu, askotan, esatu duzu, aiema, hortxe dago Garazi, jak, atera iten gaitu. Baina, bueno, orain nonatu eta aborta lanari buduzare gara, maiatzaren 1, 2 eta 3 izango zaterete Bilboko Pabillon Sein, Xanti eta zu, eta nola gonbidatu dezakegu jendea lan hau ikustera? Egia da oraindik hortxe zabiltzatela, baina bueno, badakizuela zer den, ez, azken batean, eta nola animatuko dugu? Bueno, nik esango nuke jendea, aukera dakaten nahi bentzak gerturatzeko, eta bueno, zerbait desberdina, desberdinatzaki, baina zerbait berezia izan daitekela, 3 egun horietan egingo dela oraingoz, beraz, aukera hoi aprobetxatu behar dela, hortaz aparte gainean antzelan gehiore baita ikusteko aukera eukiko utela egun berdinetan, eta bueno, esperientzia polita ezatea da. Pabellonen hoixen antzelan hauek ikustea, beraz, bai, ez dakit gubintzat gure aldetikan aldun guztia jarriko dugu, aldun oberen ingo dugu, eta bueno, gozatzea. Zu egona zara bertan ikusle bezala? Bai, askotan, zan naiz ikusle bezala, eta bai. Eta nola ikusten duzu horrelako jardunaldiak eta egitea? Bai, esan oso ondo. Ni beti oain arte kanpotikan biztutu dut, baina bai, horitzait betza plaza polita dela. Antzerki laburrei ere beregin tokia emateko, jende desberdina parte hartzeko, aurpegi berriak eta testu berrik ezagutzeko, eta bueno, baita kultura bizitzeko da hilabete batez aste bururo, ez balen bakazu planik, beti dakizu, da hola bintzat. Bai. Gero pentsatzen dut, zuen nahia izango dela antzerki hau ere beste zirkuito batean, edo mugitzen astea, ezta? Baduzu horretarako asmorik, edo pixka bat behin antzeslana taularatu ondoren erabakiko dira horrelakoak? Bai, horrein guztuzte pixka eta horrelago begiratuko dela, igual Ibaiek, sortzaileak, idazleak edo hilariak, ja badauzkago datu buru, baina horrein goz bintzat hau daukagu, maiatzak bat 2-3koa, eta ja hortik aurrera jungo ikusten. Eskerrik asko Garazi. Bai, hemen goiurik ChatGPT jarri du lanean. Eta kalkularetiko? Eta ChatGPTek dio, 2027ko, datorren urteko, abenduaren 2an. Baina hor egongo da, dantza txikiren bat, jaiegunen bat kontuan hartu ez duelako, zubiren bat, Durangoko azokan saio gehiago egiten ditugulako asteburuan, eta
baina hori biliko da, Durangoko azokaren giroan tokatuko da, edo Euskararen nazioarteko egunean, nola daki? Baze polita. Polita litzateke. Bueno, dana-danakoarekin datorren urtean, baina ez datorren kurtsoan, bai. Hori da. Ez. Nahasten ari zarete. Bi denboraldi barru izango da, hori da. 27, 28 denboraldiaren hasieran. Garazi Urkola, besarka da ondi bat, eta laizzer arte esandakoa ikusiko dugu elkar, holtza, kontzertu, edota kaliskinetan, baina kafe utxari hartuko dugu datorren denboraldian zurekin. Osondo, eskerrik asko. Zaindu asko. Agur. Eskerrik asko, agur. Fotos penjades al Facebook y un póster de mi reregat. Una entrada... Inventari, Mireia Bibes eta Borja Penalba, Xiomara Abeiorekin batera, hementxe gaurko saioa agurtzeko, izango dugun kantu. Oiana Maritorenak enbe, datorren ostiralera arte? Datorren ostiralera arte. Kroketa momentua dugu orain. Goiuri ezei zarandia zu astelenera arte? Vale. Eta entzuleok zuek, gaur arratsaldera arte, hemen izketan ari zaizuen honek, eta Julen Goikoetxea horbegozok, itzulia kontatuko dizue, arratsaldeko 4:00 6:00, eta gurekin, Naia Mondarain, Laboral Kutxa taldeko ziklista profesional izango dugu, Xabi Arrieta lankide ere bai, eta etapa ikusgarria, Eibarren amaituko dena, etapa errekina, eta itzulia pilpilean. Zaindu asko, musuak eta gero arte! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.